apa, bat bi, hiru lau. Bat bi.
zenbakia errez esaten da, urterokoa izaten dugu irailaren bigarren edo hirugarren asteburu honetan zita hau, gaurkoan berrikuntza txiki batekin, igande arratsaldetik larunbat arratsaldera igarota, baina ari da frontoia itxura hartzen eta badakigu, pelotazaleok urtero ongi erantzuten duzuela eta aurtengoan ere erantzuten duzuela, beraz, zuei eskerrak emanez hasi nahiko genuke gaurko arratsaldea. Arratsalde honetan finalez gozatzeko aukera izango dugu. Gaurkoan ere 6 pelotari ikusiko ditugu kantxan, kadeteak lehenik gara berotzen ikusten dituzuen bi pelotari hauek, jarraian progresia partidua izango dugu eta azkenik baino ez azken eliteen mailaren bai. Berehala aurkeztuko dizkizuet pelotariak, baina aurrez txapelketaren babesea aiparitzegun. Beraiek gabe ezinezkoa bailitzateke txapelketa hau antolatzea. Ogi berri, amezketako udala, logikalain, Aralar kapelera, Sagastunde amendi erramintak eta arnau, Xabier Galartza Eskaiola Pladurrak eta intzinotizazioa, Arkezle jatetxea, Txintoki jatetxea, Sagasturain edaritegia, Ametsa taberna eta Zubildiarren. Eta 5 erdia jotzeko 2 minutu falta dira, beraz, berehala izango gara berriz ere partidekin. Eta bestetik, hemen ikusiko dituzue kamerak eta abar, zuek ere zuzenean ari zarete ikusten, baina jakin ona etorri nahi zuen, baina ezin duen ingurukoren baldin badaukazue, YouTubeko Pilota Oro kanalean finala zuzenean emango dela, beraz lagunen baldin baduzue hor etorri ezin izan duena, edo deitu edo WhatsAppez idatzi beraiei. Eta 3 partida izango ditugu, eta 3 partida horiek emaitzeko ardura Mikel Txoperenak eta Ander Muruamendiarazek izango dute. Eta leheneko partidako txapa botatzeko asmotan dira, beraz, aurrera. Kadeteen mailako final honetan, Gerriko Gorriz, Oier Ibarluzea. Eta Gerriko Urdinez, Oian Etxeberria. Sakea Urdin, eta Oier Ibarluzea Urretxu barra 16 urte, Gaztaoko Lapke pelota eskolako pilotaria. Final aurrenetan Goitiren aurkakoa irabazi zuen, eta final aurrekoetan berriz Sánchezi irabazi zion, nola kantxa osoan ala lauterdian baditu, txapelak lortuak, Gipuzkoako lauterdiko txapelduna da esaterako, eta Oian Etxeberria berriz, 16 urte honek, Oiartzuarra eta Oiarte pelota eskolako pilotaria, Ota Egri eta Muruari irabazi die finalerako txartela lortzeko, eta besteren artean Gipuzkoako buruz-buruko txapelduna dugu. Arratsaldeon ikus-entzuleok eta ongi etorri. Arratsaldeon ikus-entzuleok eta ongi etorri
Amezketako Larrunari pilotalekura. Bale. Hementxe gaude, gaurko honetan, 3 partida ederrez gozatzeko asmoz, ikusleak ere horren asmotan etorri dira, eta esatari lanetan laguntzaile izango dugu Zazpiturri elkarteko ordezkaria eta amezketako txapeldunen, txapelketa antolatzen duen antolatzaile nagusia, Arratsaldeon baina beloki ongi etorri. Txaldeon, Aritz, txaldeon. Pentsatzen dut lan asko ingo zenutela, txapelketa hau aurrera eramateko, magina bat ordu galdu edo aprobetxatu edo nahi den bezala deitu, eta azkenean finalak iristeko gogoz, ezta? Bai, egia esan txapelketa urtero gogokin hastea, baina jendea desente ibiltza, lan desente dago atzetik dena, baina bueno, espero dugu gaur finalakin dena borobiltzea eta txalde polit bat gozatzea, bai guk, bai antolatzaileek eta baita partidu ikusta etorri jendenake. Ziur baietz. Eta lehenengo partidua hasita dagoia da, 2 kadete, nor baino nor, Oian Etxeberria alde batetik, Gerriko Urdinez eta Gerriko Gorriz Oier Ibarluzea. Oian Etxeberria hasi da sakearekin eta oraingoz ez du barkatzen honek. Bai, txapelketa guztin zehar erakutsi bik daukean superioritatea beste guztiengan. Txapelketa guztietan bi jokatzeko finalak eta amezketan ikusia bik izan diela dena baino koska bat gorago daudenak. Bai emaitza aldetik eta baita joko aldetik, eta egia esan favorito argi gabeko partidu bat ikustea. Halaxea, bai, aipatu duzu, bi hauek iristen direla final askotara gogoan dut, Gipuzkoako txapelketan binaka ikusi niela, elkarren aurka finala, Oiartzunen jogatu zuten finala, Oianen etxean esaterako, eta Oian izan zen nagusi eta Euskal Herriko finala ere bie jokatu zuten elkarren kontra, binaka. Eta han ere Oian Etxeberria izan zen nagusi, baina gaurkoa banaka da, norberak atera berritu hemen baba geltzetik, bakarri joatzen da inorren laguntzari gabe eta oraingoz behintzat Oiartzuarra da nagusi. Sake hartu du eta ez du barkatzen. Bai, zuk esan dezuna aurreko partidutan, aurreko txapelketatan Oiartzuarra izan da nagusi, baina egia esan txapelketan zehar Ibarluze Aurretxuarra maila igoera bat bezala ikusiala esan liteke. Beak utzi golpe pixkat hartu dula eta indar pixkat hartu dula eta lehen zeukean klaseakin da eta guztikin, nik uste partidu estu bat izan litekela, naiz eta hasiera ez da izan oso estu. Ea, bazuk esan bezala Oier Ibarluzea hasten den demostratzen behar daukan jokua sobran badakigu. Partia hau irazteko gaitasuna baduela, baina hasiera ez dio ona eman, urduritasuna izan liteke. Denek esaten dute, partida nola bukatzen den importantea, ez nola hasten da, bai, baina inorrek ez du galtzen hasi nahi izaten, ez da? Ez, finaletan gaina batioan nik uste hasierako sensazioak importante diela, naiz eta gero buelta emateko aukera euki, hasiera txukun bat eukizkio, nerbioik alde bat eusteko eta partidun sartzeko nik uste errexagoa dela, hasiera txukun bat inezkio, baina bueno, eakutsi ze maila daukean da nik uste, guandiken partidun sartu eta partidu bat ikusiko dula. Dudik gabe, hau gaine buruz burukoa, eta buruz burukoan badakigu, sake hartzen duenak abantaila handia izan dezakela, begiratu Oian Etxeberriek, 5 tanto egin ditu segidan, baina geho bestaldera berdin patsaliteke. Ordoa, Oian sakera, lauan botegin. Gaur egungo sakea, ezker hor majoz, ongi Oier, oso ongi, errestorik onena orain arte. Kadetea dira, baina hauek ere aire bila. Bai, txapelketa guztin ikusia, kadete denak ja, naiz eta 15 urte duki, 16, denak jartzeiela jasaka errestatzeko, ez diez 8 jartzen, denak jartzeie 6 eta denak aldala aire errestatzue, gaina baitare sakatzen denak bakielako 8tik restatuta aire bile jongo zaizkiela. Orduan txiki-txikitatik ikustea ja, deneko mailatik aire bile juteiela saka errestatzea eta gaur egungoa, zuk esan dezuna. Dudik gabe, lehen arrarotza jotzen genuen, sakea aire zerrestatzen zuena eta baina arrarotza jotzen dugu botea errestatzen duna. Mundua buelta ematen ditula eta guk ere kontraesan mordoa izaten dugu, bai bizimoduen eta baita pelotan ere. Baina bueno, denboak erakusten du eta hause da gaur egungo pelota gustatu duz eta zehozeatik gu baino gehiago jaingo dute pelotariek zer egin bertan. Oianek aukerakoa lautik, bi pareta, ez du aprobetxatu, Oierrek eskubitz barruan, Oianek atzera, boleaz jo behar Oierrek, ongi, berriz ere aukerakoa Oianek. Atzera, Ibarluzea 7tik, ezin. Ospatu du tantoa Oianek. Hasiera oso fuerte egin du, oso partidun sartuta ikustea eta oso ondo.
zazpita huts, abantaila handia da, Oierrek erreakzio behar du. Uste du gainera, lehen ala aipatu dit, aurrean dagoen epailea Mikel Txoperenak, hau ere pilotari profesionala izana, bigarren mailan buruz buruko txapela irabazitago eta ala aipatu dit. Normalean, Oian Etxeberriak irabazten ditu bi hauen arteko partia, baina gaur 5. partida omen du segidan. Eta aritu zait, esaten atzo Baños de Rio Tobian finala, eren egun jada aztu zaizki, baina 5. bada, Bai, nei beha etorrianen esan dit. Atzo Baños de Rio de Tobian jogatu zula, asteazkenenen jogatu zula, eta pixkat berotu arteko sensazioi. Egi esan, 16 urte eta oain ezpaile buelta eman behar partido iri. Bai, hori ala da. Bueno, guk ere 16 urtegin ez da gire, mango denien baina. Esatea errexagoa da, egitea baina. Orain du ba Oierrek, tanto bat egiteko aukera, tanto hau parekatu badoa, baina boleaz jo behar lauterti azkenean ezker gantxoz, Oiane bipareta, zabaldu egingo da efektu ona eman dio Oierrek, ezin. Ez du tantorik egin eta gainera nekatu, bi kalte ditu horrek. Sakea bestearentzat eta zu errestatzera nekatuta, baina nekatu ezean ere ezin da, bat tantori lortu eta saiatu da behintzat, urretxuarra. Ez da komodo ikusten, egi esan kantxan ez zaio ikusten, iniziatiba hartzen kostatzen nahi zaio eta ez da komodo ikusten. Oian serio, badaki buruz buru ezin dela barkatu, binaka tanto bat utxegin da ere gero, bueno, sake errestatzea errexago da, ero berriz ere sakea berresuratuta zue pelota ateratzea, baina buruz buru saki ere usteak urrea balio du. Aimar Olaizola gala esan zuen elkarrizketa bat, ni nahiago diat botillero honena baino lehenengo sakea nahi tokatzea. Ikustea, partioa hasieran sakea urdin eroi da, eta ikustea, urdinen alde joa partidu, ez toka azkenen buruz buru ez da ezer behar, taka daiteko, eta ber, sake bat hartzen da, baina oso serio, Oian oso partidun sartuta, oso ondo, oso zentratuta, eta partiduak zaitzen ez zaio. Bai, orain ere Ibarluzea sotamano txapainan justu jarri eta pilota hori ez zaila izaten dira, baina Oian egerria sartu eta ez jo bakarri buruz gain pasa du. Oso ondo. 9 eta huts. Hala ere aipatu behar da, 22 dela partida, lehen ikusi ditugu txapelketa honetan aurreko edizio batzuetan 18 partida, orain 22 da eta Ibarluzearen zabentzat abantaila hori badu, partiari buelta emateko tarte etxo gehiago. Haze sakea. 10. Oiartzuarrarentzat. Gauzak oso ondo iten, oso ondo. Oso zuzen, baki zein beharrauken behak, eta oso ondo. Ibarluzak denbora bakarra eskatu orain arte eta eseri orduko altxa eginda agian komeniko litzaioge beste bat eskatu lasai egon aulkian. Bai, partidu moztea pixkat. Bai. Oandik gaztek dieta ikasiko, baina ja gaztetatik ikasten aztea. Bai. Gaztea baino hemen zakurra izatea, komeni izatea asko. Nahiko egin du ora iramaten aire bile Oian, hortxe du Oierre ba. Aprobetxatzen ez du gozatu. Oianek altxa, aire bila berriz ere. Deseroso, altura bilatu zinik ikusten. Presaka ikusten da. Ongi. Kanpora doari. Kanpora. Denbora esaten diaitak. Eseri egingo da Ibarluzea. Ongi eskatutako atxeena, baina ja da 11 eta huts. Tarte handia partida erdia egin du, Etxeberriak. Partidua gehatu beharrauke. Tanto baten bila jun, lasaitu guain, eta bersake hartzeun eta takadatxo bat dituen behak. Eta partidun sartzea lortzeun. Lehen esan dugu, partiaren hasieran bi hauek izaten direla final guztietara iristen direna, bi hauek beste gaineti daudela, eta bai, final aurdenetan Ibarluze 22 eta 3 irabazi zuen, eta Etxeberriak 22 eta 7. Eta final erdietan Etxeberriak 22 eta 8 eta Ibarluzak 22 eta 2. 10 tantora ez dira iritsi aurkariak, beraz bai. Horretan mintzat zuzen, esan dugu, nagusitasun handia okatela bi hauek kadete mailan. Eta emaitzaz aparte, emaitzetan ikustea aldea handia daula, baina emaitzaz aparte kantxako sentsazioi, gehiago ziela sentsazioi,
eman du partidu guztietan, etortze zien guztin, eakutsi guei. Emaitzetan bakarrik ez dela islatu alegia, jokuen ere bai. Ezin. Hor ongi gozatu ezean ez, eta iristen frontisera, baina. Ez, buruz buru zaie da, buruz buru pelotazo bat gaizki jozkeo, ja kontrarioak iniziatiba hartzen dizu, eta iniziatibak matea tanto dominatzen hasi, eta ja buruz buru zaie da, gaitasuna handia behar da, seitik boleaz aurkari atzeak ateatzeko. Dudei gabe, eta ikusita gainera Etxeberriak ez duela barkatzen gaur, are gehiago. Presioa ongi jo behar dut, bestela bera egingo ditantua, eta zaila da, baina animo Oier, ez da bukatu partidua eta ea itxuratzen duen behintzat. Ez omen da partidai bukatzen oita biraiatu arte eta jar dezala praktikan alba du. Ongi, oso ongi, hori zaila zen. Eskubiz jo behar hau, bildu, Oianek ezkerrez, oso ongi altxadu. Eta gainera paretea, nahiko egin du Ibarluzeak. Ezkerrez Oian atzera, ezker sotamano gainean izango da. Ea zer egiten duen Oianek, aukerako hiruan. Atzera, nahiko egiten du. Beste bat, hau eramango aldu. Gainean da hori ere. Beste bat, nekatu behar du. Beste bat joko aldu, bai, ongi gainera. Tanto gorra. Oso gorra, luzena, hause partidako luzena. Hortxe du, dominatzera pasatzeko, ez du gozatu baina gainean. Deja txokora, Ibarluzeak ezin. Iniziatiba pasatzeko aukera pixka bat izan du, baina aurretik lan handia eginda. Lan handia eginda zegoen. Eta gainera gero Etxeberria zer eta deja da txokora kategorikoa. Bai, esan detena hasieratik ikusi zaio, bost hauts zijoaztela aipatu dugu, eta oso zentratuta, oso ondo. Bere ideak zein dien baki, oso ondo, oso zentratuta, eta askoz gehiago izaten partidun zati hontan. Bost partia segidan jogatu dituela, hola jogatzeotan 10garrenera ere iritsiko dau. Bai, 5garrena baino fresko. Bai. Atzo etxetik urrun gainera, eta gauean ziren finalago kerrezuanago, lokartzerago berandu izango zen, baina deskantsatu duela ematen du. Buelta eman dio. Sakea da hori, eraman Ibarluzeak. Noikoa egin du hori eramaten ezkerro armatik. Etxeberria musika jotzen eta Ibarluzea dantzan. Ezin du. Zertako aukeri gabe, urrutitik pelotan. Eramaten badu ere berriz aukerako Oianek eta lehenengoan ez ba bigarrengoan eta hirugarrengoan egiten du tanto. 14 eta huts. Handik beste bi atxeen aldi gehatzen zaizkio, nik uste gehatuko labelaxie partidue. Hoxe, lehen esan deuna, tanto bat egin pelota aldatu eta partidun sartzea lortzen pixkat. Naizta ja oso zaila jarri zaion. Bai, tanto bat egin, behintzat gero ikusiko dugu zer gertatzen den. Bere pelotatera eta sakeadunak abantaila hori badu behintzat. Bai, eta guain, Etxeberriai da iniziatiba ematen, baina nik uste beak iniziatiba hartze baldin mau, beak bere aukeratxo geukiko tula. Denbora eskatuko du hirugarrena Ibarluzeak. Ongi eskatua. Gauza bat esan behar dut Ibarluzearen alde. Askotan ikusten da pilotari bat errez galtzen duanean partia botatzen duela edo jarrera desegokiarekin kantxan eta humilari da eta tanto oro saiatzen da, tanto egiten. Ez du lortu orain arte, saiatu egiten da. Tanto guztik borrokatu ditu, bai, ikuste hoi, aktitude hoi. Eta adin hortan oendik zaioa da, adin hortan asko pasatzen zaie hoi, partidu bota, pixkaz komplikatzen zaienen ja partidutik atea, eta ikuste zaio hor daola, gogokin dago, eta motivazio horrekin dago, eta hoi txalotzekoa da. Borrokalaria da Oier. Sakera, Etxeberria. Aire bila, Orman sartu dio, jo behartzuen momentuan eta lan zaila dira horiek.
16garrena. Komplikatu gabe jokatzen, oso ondo, sakatu ondo, botea pelota luzatu eta aukera aukenen bukatu. Dena egiten du ondo. Gaitasuna dauka Etxeberriak eta gaitasuna daukanak gauza onak egin etzake eta gaur demostratzen ari da. Zertarako gai den. Eta oraindik ez dugu, Etxeberria bolea bat jotzen ikusen nik ez dagoat behintza gogoa, baina izugarrizko bolea du mutiko honek, Adin horretan, ez dakit inor gola joko duen, barkatuko dit, norbaiteko beto jotzen badu, baina... Garbi gaina, boleak garbi. Bai, garbia. Gaur egun kexak eta izaten dira, atxiki ez atxiki, oraintxe, nik hitz egitea nahikoa, ikusi alduzu ez bolea jodun. Eta tanto. Oso ongi oia, niri kasu eginez. Bai. Bolearekin min handi egiten du gaur ez du horretarako beharri, baina beharra izango balu ere demostratu zen olako takateko ematen dion. Hamazazpigarrena, Oierre tanto bat egitea lortzen duen. Hau ere sakea da, sakea. Bat marka joan aurrede jartzen denean, dena ongi ateratzen zaio eta bestea berriz ezinean, zer izaten den. Beste kosta, tanto bat bakarra behar eta bat oitea kosta, komplikazio asko. Sakera, Etxeberria. Hau eskura, baina ezin. Karga handia hartzen dio, ez du gozatu eta txapapera. Bai, urduritasune, zerbait faktura pasatzen ari zaio. Txapelketa guztin ikusi ez deun Ibarluze bat ikusten nahi gaur. Pasatzen da batzuetan, finala, izaten dela esaten dute, esaten dute behintzat jokatu dutenen nik ez dakit, horretaz asko, baina finala izaten da, ala izango da pentsatzen nik. Gaurkoan Ibarluzari ala sumatzen. Hala ere, gaur naiz eta horrela galtzen joan, ez dugu zalantzarren beha daukan maila, demostratu txapelketa honetan, eta baita beste txapelketetan ere, izugarrizko maila daukala, eta pelotan asko jokatzen duela eta jokatu dezakela gainera. Bai, eta lehen esan duena, aipatzekoa da, naiz eta atzetik jun marka gaiun, hortxe tantoro burrukatzen, taktoro saiatzen, tanto patiken, naiz eta partidu zaileuki, hortxe saiatu eta hoi, baloratzeko da hoi. Tanto hause da, zuk esan dezunaren adibide garbiena, hortxe du, oraintxe. Atzera, eraman Etxeberria, zailatzen, hortxe du tanto bat egiteko aukera. Atzera, Etxeberria gairez ongi. Hortxe zuen baukera, orain berdintu eginda tanto Etxeberria boleaz ikuste alduzu, atzerak atera du, atzeraka, eta bera dominatzea bolearekin. Orain bera gaukerakoa, 6 erriti jo behar, eraman, tanto hori politen hau izango dugu partidakoa, ezkerrez azkenean zabaldu, Ibarlutzak eskubiz eraman, aire bila, txokoan txapapera. Lortu du azkenean, tanto bat egitea, merezitakoa. Eta guain, sake hartu eta pelota aldatu eta tanto batzukin eta partidun pixkat sartzea lortzen. Partida buelta ematea da ezinezkoa ez dugu esango, ezinezkoa inoiz ez da izaten, baina markailo itxurotzea ere ez da gutxi. Bere meritua izango luke. Baita, saiatu faltek ez du izango, hori seguro. Laugarren denbora eskatu Oierrek, bere azkenekoa. 4 denbora ditu eskatzeko pelotari bagoitzak, 4 eskatu ditu Oierrek, Oienek bat bera ere ez du beharrik izan eta orain, botilleroaren aholkuei kasu egin eta lortzen duen, takadatxo bat egitea. Armailek ere itxura politia hartu dute, pentsatzen dut hori baina antolatzaientzat pozgarri izango dela noski. Bai. Egia esan alde hortatik ez dauke inungo kejaik. Bai, lehenengo jardunalditik hasita gero bai notatzen zama, segun ostirala edo egualdie baita ere asko antzeman dezan, baina egia esan txapelketa hasieratik jende asko ibilia. Final aurrekotan ez zitzaion iruditzen, baina egia esan jende deixente sartzea frontoien eta egia esan jende aldetik oso emankorra izan da urtengoa, eta finaletan naiz eta gainezka ez zion ikustea jende desente daula, eta jendea
herri hontan behintzat pelota gustatzeala eta gau zeharra doi. Urrungo urten berriz txapelketa antolatzen hasteko gau zeharra doi. Dudai gabe antolatzaientza beti ere pizgarria eta urrengo urtean antolatzeko poza. Haze bolea hoianek. Zazpitik ia goiko txapara bolea. Ibarluzea gatzera, eraman. Baina ongi ari da jogatzen Ibarluzea tanto hau. Atzera berriz ere, bolea Etxeberriak, lautik bostera, hankageldian. Orain beste bolea bat, hau indartsuagoa Ibarluzeak eraman, aire bila. Beste bolea bat, goiti berakoa, Ibarluzeak ezin. Ez du tanto txarra jogatu Ibarluzea, baina atze defentsa erakutzion Etxeberria, boleaz lehenengo zazpitik, ia goiko txapara eta gero berak boleaz dominatu eta tanto bukatu. Lehen aipatu duna hoi, gaitasun hoi zeitik boleaz jota aurkari atzeak ateatzeko gaitasun hoi, ikuste zaio mutil honek baukela, mutil indartsua dela, eta aurrea behi da asko ikia dauken pelotari badala. Dutik gabe, hone dituen gaitasunak ez dia dendan erosten. Ez. Lehen Oso zentrauta, oso kontzentra, lehen aipatu Gipuzkoa txapelduna, Euskal Herriko txapelduna, baina herri arteko txapelduna ere bada. Bai. Oihartzunentzat izugarrizko albistea izan zen. Oso politia, noski, herri baten izenean. Atzeko epaileak esku altxadu Ander Muruan diaretze, baina aurrekoak agintzen du eta aurrekoak ez du besori jaso, beraz tantoa jarraitu eta errebotera. Etxebarria kexatu eginda, goran jo duela eta baina bere onerago izan da. Tantoa luzitu egin du eta azkenean errebotean bukatu. Bai, politiago bat zaio. Politiago, arrazoi. Hogeita bat eta bat, azken sakea izango da hau. Partida parekatu, espero genuen, baina lehenengo honetan mintzat, Bai. ez dugu asmatu. Partido hasteako aipatu izunik, ez nula ikusten favorito argik, azkenen txapelketa guztin ikusitako bakoitzan maila ikusita, baino 21 bat, gaur behintzat askoz gehiago izan da. Ez daki urduritasuneo ze izan da, baino bai, gaur askoz gehiago izan da eta Oiartzuarra txapeldun merezita. Era bat ados, bainat.
pelotariek beraien eskuak eta gorputza eta dena ondo berotuta lehen esan bezala epaileak Mikel Txoperena eta Ander Muruamendiaraz izango dira eta hor doaz ohiko agurra egitera txapa bota aurretik. Gerriko Gorriz Baztandarra 20 urte Iruñako Berena pelota eskolako pelotaria Oier Aristegi. Eta Gerriko Urdinez Ataundarra 17 urte Lazkaoko Lapke pelota eskolako pelotaria Beñat Zubizarreta. Sakea urdin, Beñat Zubizarretaren zat, eta Oier Aristegi esan bezala, Oberena pelota eskolako pelotaria, Iruñako pelota eskolakoa, Baztandarra 20 urte, finaleko bidean Altunari eta Iker Ramian hori irabazi behar izan die, iaz ere lortu zuen finalerako txartela, baina eskuko lesio bat medio ezin izan zuen jokatu, aurtengoan hementxe dugu, Zuriz jantzita eta Gerriko Gorriz eta iazko arantza hori kendu nahian etorriko zen noski eta Gerriko Urdinez sakearen esku, Beñat Zubizarreta, Ataundarra 17 urte, Egigureni eta Unai Amian hori irabazi zien eta ikus dezagun zer eskaintzen diguten. Eta aurrego partian aipatu dugu, bi pilotariak gutxi barkatzeko zirela eta ez dutela barkatzen aprobetxatzen dituztela aukerak eta bi hauengatik zer esango dugu, Beñat, haue bai ez dutela barkatzen. Haue bik bata motxagoa eta azkarra, bestea berriz pelotari luzegoa eta gorra eta partidu gor bat nik uste ateako ala, porque ez dut ikusten lehen esan dut, favorito argi baten nula ikusten eta 22 bat bukatua, baina bai, partidu gorra aurre ikustea, bata pelotari indartxo esan duten bezala, eta bestea azkarra amorratu. Zeinek ze aldeta eroikoan ez dakigu, baino partidu parekatu eta gorra izango gala, itxura guztia duke behintzat. Nik ere ala uste dut, hemen galtzailea, tanto desente eginda geratuko den errezelo hartu diot partida honi. Oraingoz 2 eta huts, Ataundarra Zubizarreta irabazten. Aipatzekoa, Ataundarra 17 urte, juvenil bigarren urteko hauain eta ja maila hontan, promesa maila hontan, pelota afizionatukin, eta holako buruz-buruko txapelketako final bat jokatzen egotea ja azpimarratzekoa da. Egi esan, ez da erresa gaurren buruz-buru jokatzea eta horreak ustea, dauken maila. Dudei gabe. Ja maila hontan jokatzen esan dezu, baino lehenagotik ere bai, pixka bat, lehengo urtean, adibidez. Bai, ja lehengo urtetik. Lehengo urtetik, ez aspalditik eakusten aizan bere maila, eta oain eakusten nahi da, bai, lehen baino maila bat gorago, ja afizionatu maila jokatzen ari da, eta eakusten nahi da bere maila. Dudai gabe, etorkizuna ikusten zaion pelotaria da Beñat. Iraitz Zubizarreta profesionalaren anaia da, eta anaia izanik fisikoki antzekoa dira, eta pelotan jogatzen ere, bai ez esan nuken, bestea aurreko saltsa hortan sartu nahi, 3. kuadrotik aurrea badakite, irazteko boleto asko dauzkatela, eta tanto hontan ere ala saiatu da, baina txapara juntzaio, ezker ziarra. Ariste ikateako du sakea. Sake ona da, motzean ezker horma, sake bikaina. Zubizarreta aurreratu inda aire bila, baina ezker horman sartu zaio eta kolpea ere ez dio behar bezala tira. Pelotari indartsue, oso indartsue, bi esku behar. Fisikoki dena baino gehiago. Takarren batek esango ni gehiago, baino fisikoki gaitasun ikeragarri, Eta iaz finala jokatu hartzun, lesio baten ondorioz, etzun jokatu finala, operazio bat zala medio eta pena mantziun, egia esan antolakuntzakoi. Eta aurten berriz aukera eman genion jokatzeko, eta
eta aiak utzi duen urtekoa etzala kasualidadea izan. 2 urtetan segidan txapelketa baten finalen eotea kasualidadea ez da. Azze pilota eraman duen Zubizarreta, zaila zen, eta baztertu. Orain, berak, ezker horman, baztertu egin zaio hori aurreko eraman duena oso zaila zen. Aipatu bezu bai, lehengo urtean finala jogatu bertzuela Aristegik eta lesio baten ondorioz ezin izan zuela jogatu, aurten dauka. Lehengo urteko Arantza ateratzeko aukera, eta finalera iritsi da. Eta, gailentzen zaio Gipuzkoarrari. Gipuzkoarra gaztio merke jarriko garaipena, baina ikusiko dugu ze gertatzen den. Ez gaztea da, baina honek kantxan heldutasun haundia ikusteu. Egozein aurkari jartzi jozula ez dakik hiltzen eta bai bata eta bai bestea, bike behaien aukeratan sinisteuen pelotarik diela ikustea, behaien joku estiloa eamaten saiatzei beti. Eta bi idea oso garbi dauzkean bi pelotari die. Dudai gabe. Utsarekin egin du tantoa, baina hortan saiatuko da, bainat. Aurrera eman jokua, albadu 3 pauso aurrera lehen oingo ditu bat atzea baino, hori egin du, aire bilatu du ez du gozatu, baina txapa hainen eta tanto. 3 marka gailuan. Baina partio hasieratik pixkat bi estilo diferente bezala ikusten hasi gara. Batek pelota luzatu, velozia sartu eta beste berriz joku motxorta nahi du aurren aber mareatzeun eta bi estilo diferente. Alaxea, bai, batek tantoa landu, iruitz fisikoki gehiago izango delakoan, da beste berriz tantoa alba da motza, ez fisiko txarra delakoa, kontrakoa, Zubizarretak fisiko ona du, baina komen izaio tantoa moztea, kasu honetan bezala, ze pilota eraman duen iaia Aristegik, eta hori txapa gainean bazen, zaildu egingo zitzaion Zubizarretari, baina txapan izan da eta tantoa Gipuzkoarrarentzat. Partio azkarra, hasiera azkarra. Zubizarreta horren bila joango dela iruditzen zait. Partio azkarra, aukera badu bota egingo du, ez da hasiko atzera jotzen kontrarioa puskatu nahian. Eta Aristegik erakusten duen txapelketa osoan erakutsi duen sendotasuna eta defentsa. Botera, erantzun duen 3. sakea dela uste dut, okerrez banago. Aurreko partian aipatu gu, denak airez erantzuten dutela, honek gaua isilduko digu mertxo honetan. Bai, ez da gaitasun faltagatik izango behintzat. Moztu, ez da, buruz buru egiten den jokaldi ohikoena, baina bi pareta eta tanto oso. Ongi honek ere demostratu du tantoa bukatzen badakiela. Aurrelaria da, horre balio du, binaka ez ezik banaka ere tantoa bukatzeko. Bai, tantoa bukatzeko beste estilo bada, joku klasikoa esango genukena pixkat. Botea tantoa landu deja da bi pareta, beste aireko joku bizi hortan gehiago da, baina hemen gainera ez dago binaka bezain zehatz egin beharri jokaldia, normalean behintzat, batzutan baliteke aurkaria ara abitu eta eramatea, baina orain egin duen bipa eta adibidez binaka etzen tanto izateko, baina banaka engainatu egin du bainat eta tanto beretzako. Gaina zulo handik irikitzeitu. Hori da. Botea hartzeunen pelota eta asko luzatzeu eta zulo handik irikitzeitu. Aurkaria behartzen du kuadro bat atzeago jartzera eta orduan aurrean zulo gehiago. Tantoa Aristegik atera du, baina beinatek hori nahi du. Naiz eta tantoa galdu, ibili. Txokotan lizpean bezala, gu aritzen lagun artean. Hau hobeto xo, aritzen dela gu baino, baina modu hortan. Aristegik gaina binaka ere, bai, txapelketetan noski, maila ona erakusten du beti, baina esango nukeagian bere espezialia gustokona ez dakit, baina gehien nabarmentzen dena buruz buru dela. Bai, binakare eakusteu beti gogortasun lana jarri kantxan, eta baino askotan nola joku klasikoa dauken pixkat partiduk iztea eta geixo kostatzen zaio. Ez du bere brillo horiak usten binaka, baina banaka... Buruz buru bere gaitasun guzti horiak uste dauzken doai guztik, sotamanoa, ezkerra, bikaine, gaitasun guztik eakusteitu eta hemen azaleratzeitu netzako entzat buruz buru eakusteu ze mailatako, ze pelotari puskea dan. Honi iraztego ez da hola atxalde pasetortzeik. Ez, honi irazi behar dionak nik uste behintzat
ordu bete pelotan aiu harkola. Zazpi eta lau, martxa honetan ordu bete ez da osatuko dute, baina... Bainate denbora eskatu eta oso ondo eskautako iruditzen zait, aurkaria markailuan asko jun aurretik, Bai, moztu behintzat, eta Bai, gero ikusiko taktikoa. dugu ze pasatzen da, behintzat Ariztegit takada bat egin du, eta ez du bat, takada gehiago ikusiko dugu. bai. Txen taktikoa, Bai. partido egatu, botilleroare pelota asko ikusitakoa dauke, eta honek esandakoa bintzat, kaso pixkatitio baino, gaizki ez da jongo. Gero Du. beak responditu garroke baino. Dudai gabe pelotaria izan dakoa, Zubizarrataren aitea behara, ulertzen du pelotaz bai. Etxean kasu inberba ez badiore, frontoian iten badio behintzat, ez zaio gaizki etorriko. Egi esan aritz, oain armai eta behi dana hola, jendea desente dago, eta jende desente dago, herritarra ez dana, kanpotik etorritako jendea. Bai, herritarrak txapelketa guztien ibilian jende guzti asko dago, baina kanpotiken jende desente etorri hau da, bai, pelota zale dana, pelota mundun erabat ibiltzeana, baina oain behi da jarri eta eskertzea egi esan olako antolakuntza neon eta olako jendea etortzea, txapelketa guztietan dabilen jende hoi, pelota gustatzen zaion jende hoi, horrek esan nahi du guztua etortzeiela eta urrun urten berriz antolatzeko ere, hoik baliue. Zuen txapolitia ala publikoan erantzuna jasotzea. Bai. Gauze harra gabe. bai. Publikoi gabe azkenen txapelketa hauek ez di joazte inoa eta gauze harra da. Dudai gabe. Ezin, 8. Ariztegik. 8 eta 4 aurretik naparra, baztandarra hain zuzen. Eta kanpotik etortzen bada jendea, badakigu, baina esan beharko dugu, txapelketa honek ospea duelako da. Aspaldi hasitako 32. edizioa aurten lehen Joxan Tolosa izeneko txapelketa, hemen dago gainea armailetan, Bai. hortxe ikusten dugu, eta orain amezketako txapeldunen txapelketa izena hartu duena, eta ospea dauka txapelketa honek pilotari guztiek jokatu nahi dute, gainera buruz-buru ez dira afizionatu mailan txapelketa asko izaten hemen, eta federazioen aurtego grauni txapelketa, urretxun ere jokatzen dute gaztek, Baina bestela, eta barkatuko, eta bate mataztu bazait, kantxa elite guztian, mailan, ez, kantxa guztian Gipuzkoakoa, probintzikakoa jokatzen da, baina ez dira, ez txapelketa asko izaten, eta hemen jokatu nahi izaten dute pilotaria badakit, hau irazi ezkero ospea lortzen dela, beste txapelketetan jokatzeko aukera gehiago, bai. maila handia egoten da, punta-puntako pelotariak. Hiru Bai. eta huts hasi da Zubizarreta irazten, eta orain 9 eta 4, Ariztegi aurretik. Bai, sakatzen oso ondo da, joku klasikoa egiten nahi da, botea eta, baino egi esan alde batea eta beste maki. Leno ikusi du tanto bat, hor txokotik zabalea eskubikin joan pelotakada bat, oso gutxitan ikustean pelotakada bada, baino pelotari honek esan duena, pelotari klasikoa dala esango genduke, baino gaur egun ikusteztan pelotari bada. Pelotari klasiko, baina aurkaria deseroso eukitzen duna. Bai. Aurkaria, naiz eta klasikoa izan, ez du beti atzera jotzen da, aurkaria beti erne egon behar. Bai. Hanketara asko. jotzen du, urrena bipareta. Bi esku ehar, lehen esan deuna, aritz, Bai. bi esku eharrak pelota luzatu, eta aurkariei aurrago atzeago jartzea obligatzeion pelotari bat, duda sortzeun pelotari bada. Eta sakea ere, uste asmatzen da direla, 2 edo 3 sake egin ditu, ia ezinezkoa zirena eramateko. Zubizarreta ez baditu eraman, hone ez badu eramaten, ia ezinezkotzat Bai. jotzeko modukoa. Aire bila, gorputzera etorri zaio ongi moldatu da, haze bipareta. Haze bipareta! Ezkerra irez, Zubizarretak ez zuen espero eta esan behar dut partida, lehenengo partida eta bigarrenaren tartean, Beñatek esaten zidan, Ariztegik txapelketa honetan egin dituen tantoa, sari bat eman beharko genu, tanto honen azein egin duen, Bai. berari eman beharko genuke. Ezkerze sota manoz, bi bipareta egin ditu, ez sinistekoa eta nik esan dit, etzen hainbesterako izango, Entzun hain digu non baita honek. Entzun hain Oain digu, isildu egin behar. haze bipareta sartu duen. Ez da asko Engainatu egin ikusten, du. Ez da ohikoa, ez. Ez da ohikoa jokaldi hori zaila delako, ez da ohikoa. Oso.
gaitasuna handi behar da, ezkerrakin hortik jotzeko, ez atakatzeko bakarri gaina, defensa garaien bai ikuste zaio, aldamenetik, kostautik ezkerrakin, ze gaitasuneak usteun, ze konfiantzaiak usteun. Lehen esan duzu bi eskur eder dituela eta hortxe demostratu du. Bai. Beste bat? Ez da, hainbeste zabaleratu, baina bai behartu. Zabalera. Konfiantza hartuta ez aldari Ariztegi. Orain txokora, Zubizar eta dantzan. Ezin. Dominatzen nahi da. Eta fizikoki hau ez da eroiko, Fizikoki txapelketan zeharreak utxiu. Bai iaz eta bai aurten fizikokiak utxiu gaitasuma daukela harrigarri, Eta, maila altu ematen. Bai, fizikoki badakigu ez dela eroriko, eta are gutxi bera dominatzen ari bada. Bai. Hauek final laurdenetan datu bitxi gixara, final laurdenetan bi hauek, bai Ariztegi eta bai Zubizarretak 14an irabazi zuten partida. Biek emaitza bera, Ariztegik Altunaren kontra, Tolosako Altunaren kontra, eta Zubizarretak Iker Eigurenen kontra, Julen Eiguren profesionalaren anaian kontra. Eta final erdietan berriz, bakoitzak anaia baten aurka, Irungoak, Amiano anaiak, eta biek 16an irabazi. Orduan, gaur etzegoen jakiteri nortzen favorito. Biek anaien kontra, biek emaitza berak, nahita egiterik etzegoen. Ez, eta nahita indako ez da izan behintzat, Ez. Hauek ez daude tantoago paritzeko. Tartea erikio markadoren, Bai, haundia. 24. 12. tantoan eskatu atxeena Zubizarretak, profesionaletan bezala iragarki etzant izango zen. Ariztegi sakera. Aipatu nahi nuke, pixkat, egia esan txapelketa antolatzen, zuk esan dezu, antolatzaile nagusien naizela, baina aipatu nahi nuke, egia esan hemen kluben dauden 3-4 gazte, erabat laguntzen naiz ezkitenak, asteburu ejunda, asteburu etorri hemen daudenak, baitare astebururo hau dena posible itea emategoen guraso denak, porque azkenen naizta behaien umek eta auki, eta ez dakize, hemen daude asteburu ejun, asteburu etorri, lan asko itxobe, bai sarreratan, bai rifak saltzen, eozin gauzetan lan asko itxobe, eta hemendik eskerrak emanen izkieke, txapelketa hau posible itean talde guzti horri. Dudi gabe, bainat. Nik ere badakit zerbait hortaz, behaie gabe ez litzake posible, ez txapelketa hau, ez kluba aurrera eramatea, eta nik jozaitu zu antolatzaile nagusitzat, baina ez dakat zalantzarik atzetik talde ona behar dela hau den aurrera eramateko, eta baita aipatu dituzu gazteak gurasoak eta babeslei ere eskerra eman beharko izkigu, bestela pelotarien kamiseta behiratu besteik ez dago, datorren urtean haundixo egin beharra daude publizitate gehiago sartzeko. Nere bizkarrean igual saltuko liake gehiago, baina horiek finxan beharra daude eta... Bai, babesleire egi esan eskerrak eman beharra dago, azkenen ez da txapelketa bakarrik urten zehar gauzek aurrera emateko, pelotariri laguntzeko, materialak, gauzek aurrera emateko, ezinezko izango litzeke babesle hori denak gabe, eta herriko enpresa, taberna guztik laguntzeko presta azaldu zien kluba hartu gendun lehenengo momentutik, eta oso eskertuta behai gabe, bai guraso gazte eta enpresa gabe etzalako hau posible izango, eta berrolaxie jarraitzen duen urte askon talde har bat sortuz eta elkarlanen hau dena aurrea manez, eta segiz, xaltonek bere garaien hasitako lanai aurrea manez. Talde hona badago eta harmoni honean ibilizkero dena posible baina. Eta gu hemen kontari gabiltzan mitartean, Zubizar eta Sake hartu du eta aprobetxatzen ari da. 12 eta 7 gerturatua 3 tanto egin ditu. Atxeen alditi bueltan. Ez du gozatu Ariztegi Zubizarretak. Piparetan nahi zuen etzen pilota aproposa, baina honi ez dio esango gaizki egin duenik normalan ongi ateratzen zaiota. Baina aurreko joku hortan sartu nahi du, bere terrenoa eman nahi du, besteak pelota luzatzen saiatzea eta hortxe dabiltze. Pelotakin aldea da, esan, batek beinatek atatzen pelota pixkat frontisetik salida gutxigo dauke eta pelota aurreago hartzeu, gero azkarragoa da lurren,
Oierrek ateatzeuna berriz salida geixo hauke, bote geixo hauke eta denboa gehiago emateu eta pelotakine. Bakoitza bere pelotakin min desente iken nahi da. Bagoitza bere joku egin nahi, Oierrek aurkaria frontixetik urruti eduki nahi eta Beñatek alden gertuen harrapatu nahi pilota. Bai. Haze pilota gada, ezker hormara gainera, ongi Beñat. Bere buruari denbora emanez. Partiu politia gara ikusten, Bai, huts gutxi. Bai, Gutxi, opari gutxi. Bik zentratuta Beñategi ikuste zaio. Ez daula barkatzeko, egi esan ez daula barkatzeko, pelota hartzeun bakoitzen tantoa bukatzea dijoa eta partidue zuk esan dezuna. Galtzeunake tanto mordo bat ingotxula emateu bintzat. Bai, hala da bintzan ere errezeloak. Orain ere Beñate txokoan utzita, Aristei bipareta egiten hasi da, baina txapapera. Eta berriz sakea Beñaten zat eta kontuz honekin sake hartzen duenean. Ez padio errestoak entzen, ez du bi aldiz pentsatuko jokaldia egiteko, ataundarrak. Eta pelota behakin, esan dut, oantxe aipatuet, pelota, bakoitze bere pelotak minik jane dela, baina oain ez du pelotaik aldatu. Aristeginera atera dula, Bai. alegia. Nola eraman du hori? Ikaragarria errestoa. Eta nola bukatu Beñatek. Pilota kada gutxian gauza politek ere ikusi daitezkela, Beñat? Bai, gauze harrak ikusi, 3 pelota zoltan. Sakea kategorikoa zen. Ni pentsatu, ez zule ikutu ere egin behar Aristegi, ezker boleaz. Bai, salto Herribarri egin da. eta jakak eta egiten duten modu horretara, eraman eta Beñatek azte deja txokoan. Partidu ona serioa. Bakoitze bere gauzek iten. Gustatzen nahi zait partidu egia esan. Bai, nire, bai, bi estilo ezberdin, eta bakoitza bere terrenora eramaten du sakea duenean, da oso politia du, entretenigarria. Zaila zen hori ere, baina nola eraman du. Eta orain berak aukera. Baztandarra bildu zabaletik, ataundarra geutxi. Ezkerra irez, atzera, zubizar eta boleaz. Ongi luzatzen du boleaz, oso ongi. Bai, bolea oso politia duke. Goitik bera jo beharren pixkat frontis erdialdea bezala jotzeu eta aurkarintzako pelotazo inkomodoa bihurtzea, porque botea biterdi irun inazte jo eta... Eraman, haze tantoa, ordu Aristegi hori tanto. Haze tantoa. Ikaragarria, kanpotik errez ikusten dugu guk. Barruan jokatzea du hor meritua. Kanpotik jendea sarri, bai, hau egin behar zuen da bestea bai. Hor barruan egin behar da eta nahikoa egin dute biek. Tanto bikaina eta azkenean Naparra poltsikoratu du bere 14garrena. 14 eta 9. Eta defentsako tanto pelotazo batetik pasada dominatzea, lehen esan duen ezkerraken indako bipareta bat indu, ataken kristona, baina guain defenditzeko garaien indu, eta askotan erabiltzen jokaldioa da. Bai, lehen ere txapapera bota du bat, baina saiatu da egiten lehen ere, eta ja da 4garrena ero badu, eta bai, arma bezala ibiltzen du, defentsatik erasora pasatzeko. Hala ere uste gaur egun desente erabiltzen dela hori, amezketan gaude eta Jokin Altuna berak ere erabiltzen du aurkariari batzutan ezkerra irean ez usteko pilota edo zabaleratzeko edo Bai, bere lekutik nire ustez ateratzeko. behintzat hala egiten du, bera jaingo du ni baino beto zertako egiten du, baina ezker hormara gerturatzean bipareta moduko egin, bere buruai denbora gehixo eman. Bai, aurkari edesoroso joteko edo... Bai. Zaila da, Haze tantoa Zubizarretak. Defenditzeko pelotazo batetik honek bai. Jokin Altuna aipatu berri dut, are gere sinatuko zuen tanto hau. Bai txapan eta bai zabalego marran bikan neurtu ditu. Aristegi denbora eskatu du. Ongi eskatua iruditzen zait. Jada bi aldiz hartu sake Aristegi, bietan ez du aprobetxatu, denbora bat hartu, ideia freskatu eta berriz ere partiari ekiteko. Bai, aitek esan dakoa atxu, Bai. ero kaso ingo joan. Ez dakigu, baina... Kaso itea zaila da. Bai. Hotilleroi kaso itea oso zaila. Dena kaso ingo baino, denok iraziko genuke ez. Bai. Hau intzak eta beste intzak eta bai. Hoi ingo banu, seguru nintzak, Hor ziletik dena errexagoa. Bai. Hor, mingaina izaten da indarra gu bezala. Baina hor, besotan, tanketan eta behar da indarra. Gure hemen errexagoa egia esan. Bai. Hor galtzatxuri jantzita baino. Galtzatxurik San Ferminetan gehienez.
Aipatu dugu Zazpiturri klubeko ordezkaria zehala Beñat, eta orain denboraldi hasi berria ongo zeate, osasuntxu aldao pilota eskola gazteago goz, zeo nola daude? Bai, egia esan, iaz hartu gendun, 2020en pandemia bete-beten geundela hartu gendun kluba, eta egia esan hasiera nahiko beldur bagendun, baino bai ikusi gendun, dala herri bat, beste herri batzutan igual lan estra bat behar da bezala pelota bultzatzeko, bai da herri bat oso pelota zalea dana eta ume asko ibiltzeiena frontoien orduan. Egia esan kluba osasuntxu dauko, jende esente dago, guain zehazki ez dakit zenbat daude, baina federatu gabek asko dauzkeu eta federatuke bai geota gehiago, denak kategorik iotzen nahi die eta egia esan kluba osasuntxu dago. Lehen esan deten gazte hoiei esker baitare entrenamentu asko ematetio aurrea, porque behaiek ordu pi esartzitu hemen, azkenen behaien lanik gabe litzeke ongo umen entrenamentu horiek eta denak eta egia esan, bai, osasuntxu eta guztua, zatezula ez dela apuratuta edo gaizki gabiltzela, osea, guztua gabitz, jendek eskertu iteu eta gutzako hoi. Gauze harra da, astelena etorri, asteazkena izan, etorri frontoia jendea guztua ikustea, ilusiokin, hoi ez da, dirukin patzean gauz bat ez da. Dudei gabe, baina. Hala behar du gainea. Osasuntxo honezko eta pozik honezko jendea aurrera jongo da pilota eskola. Berriz ere saiatu da, ari zein tanto honetan ezkerrez ormaikoa egiten, saiatu bakarrik ez, oso ona indu ormaikoa, eta Zubizarreta asko behartu, baina urrengo pilotak ez du aprobetxatu, Zubizarreta tantoa berdintzea lortu du, eta azkenean beretzako. Beñatek ez du harkatzen, ikustea ez du harkatzen, hor aurren jartzeanen hilo bizi joatzeu, eta zaila daba, hile edo bizi joatu eta hain gutxi barkatzea. Bengo etxea zen horren adibide edo da, oraindik ere plazatu da ikusten dugu, oinatz. Hain beste arriskatu eta hain gutxi nola faiatzen du esaten duten jendeak eta. Gaitasuna, ara beste bat. Horrek ere txapa jotzeko zenba behartzuen ba? Ezerrez. Baina gainean. Eta ez da sorte kontu inundik inora hori, kalidadea esaten zaio horri. Ordu asko daudela. Gantxoi jotzeko seguro ordu asko sartutula frontoien, anaiekin, atiekin, beha bakarrik, seguro ordu asko daudela horratzen. Afizio handi haute hauen etxean eta orduak txartuta horrela ikasten da pelotan. 12 eta 4 joan da irabazten Ariztegi, eta orain 14 eta 13. Galtzaia tanto asko inbar zituela, ipatu denik, martxa honetan bai behintzat. Eramango aldu? Ez. 14 berdin. Hemen bada behintzat aurreko partian falta izan den emozioa. Eta guain pixkat partidue Beñaten aldea bezala junda daula emateu. Beñaten jokun sartzen nahi dela pixkat emateu, joku motxo hortan, joku azkar hortan. Baita ere ez dakit igual pelotak zer ikusi edukiko zuen, igual pixkat pelotak gehatu eta horrek joku aurreatzea ekarriko zuen igual. Eta pixkat oain iniziatiba Beñatek daukela emateu, baina gero lehen esan duena buruz buru sakea, pelota dena aldatu itea eta... Era bat hau zue irakurketakin Beñat. Beñat daramala ematen duen partida, baina sake hartzen badu eritzein hor daki, zenbat tanto inditzazken segidan. Hortarako sake hartu behar eta orain txedu aukera ze pilota eraman duen Zubizarretak. Hau are zailago, hau ere eramango du? Ez, hori zinezkoa zen. Pilota jo behartzen momentuan sartu zaio ezkerro horman eta kolpea ezin tira ere ezin izan dio egin. Tanto oso garrantzitsua iruditzen zait Ariztegirentzat kontrarioari aurre hartzen utzi aurretik berak egin tantoa, sakea, pilota eta 15 eta 14 irabazten. Partidu gorra, oso gorra, Bai. Ea ba, sakea aprobetxatzen duen naparrak. Baztandarra da eta lehen baztango txaruta elkartean aritzen zen, baina orain dela 2 edo 3 denboralditik Iruñako oberena klubeko pilotaria da, Oiar Ariztegi. Oso ongi luzatzen pilota.
baztertu, baina ongi moldatu da Zubizar eta Sotamanoz. Aristik Zabalera etorri behar, bilduko du, bai. Ongi bildua, Zubizar eta Sotamanoz Zabalera, zaila zen, baina etzuen basko falta. Anaia da horretan artista. Bai, arriskutsu da, bai Anaia eta bai Beñate. Ikuste Anaia asko ikusibla honek. Bai. Edo Anaia gau. Bueno. Ez dakigu. Oso jokaldi zaila da hori, baina ateatzen zaila bai. Ez da 10 aldiz bota eta behin ateatzen zaila, ez. Berriz botako balu, nik esango nuke gainean botatzeko arrisko handia. Lehen aipatu zu gaina. Harrigarria dela, hainbeste arriskatu, hainbeste limiten jokatu eta horren huts gutxi itea harrigarria da. Hau zortez, baina meritua bazuen, sake hori eramatea zortez txapa gainean eta Aristeik ezen izan du txapa gainean jarri. 15 eta 16. Ea ba, sake aprobetxatzen duen orain Beñatek. Ez da sake ona, bolea bai, oso ona, zabaldu, nola zabaldu? Eraman? Ongi Beñat, haze tanto hau ere. Ikaragarria pilotak da gutxien. Bai, boleaz hasita, sakerrestoko boleaz hasita. Gero, Aristeik eramatearen nahikoa zela iruditzen zitzaidan niri, baina behartu egin du Zubizar eta eskerrak erne zegoen. Eta esku gozoa den 16 berdin. Galtzailea tanto asko inbarri duela baino, gehienez 0-1 bat egingo ditu ba. Nabaritzen da partida honetan emozio jendea dagoela, jendearen... Isiltasune, frontoien... Baita ez da ikusten noa eroi behar duen partidua, porque sake hartzeuen batek tanto pare bat, beste tanto pare bat. Hasieran espazioen favoritoik, oain are gutxio. Oso ona. Dena ongi egiten baitu Beñatek. Eta big defentsa hundi, bai batak eta bai bestek. Bai. Zuharria. Oso partia entretenitua do hau. 17 eta 16. Bate galdu beharko du, baina ez merezi duelako behintzat. Ez, egia esan partidu oso orekatu, partidu etzaio antzematen. Hasieran markaioan ez da orekatu izan, jokuan agian bai, baina geroztik orekatu da eta hortxe doaz, 2 gora, 1 gora, 18 eta 16 orain. Zubizar eta irabazten. Eta momentu kritikoa, momentu garrantzitsua da guain. Bai, Aristei mozu beharra dukau, bestela beranduek izan daiteke. Sakea dau, sakea zen, ezkerbolea saiatu da lehen bezala, baina hau ezin izan du eraman. 19 eta 16. Zulo polita iriki du Ataundarrak. Tanto hau izan daiteke oso garrantzitsua. Bai, 2 tanto atzetik eta sakea edo 4 tanto atzetik eta... sakea. Ba, 4 tanto atzetik. 20 eta 16. Zergatik ez du denbora eskatzen? Ba, bai, eskatu egingo du. Eta partidu zaildu intzaio. Hasieran markagailu nolako aldea eukita, baina partidu zaildu intzaio, komplikatu intzaio, eta... 12 eta 4 jarrienean irabazten ematen zuen irabaziko zuela.
Komplikazio handirik gabe, baina Zubizarrak erakutsi du zerten. Bai. Partiduro erakusten, honekin ez dago logoterik, sake hartu du, takada bat egin du, markagailuan berdin du egin dio eta orain pasa eta abantaia polita hartu gainera. Bai, ez du etxitzen, eta 12 lau atzetik, baina jokun aldea handi etzan ikusten, partidu ekarri egin du, eta hoen behak iniziatiba hartu, ez pelotak askotan, sakatzen askoa da, eta aurren arriskatzen, eta partidu pixkat bere aldea eman du. Oain, 36 eta pixkat bere terrenoa eman du. Aipatu deulen, pixkat bere jokun sartzen nahi ziela, pixkat bere terrenoa izala partidu ematen da. Lortu du. Bai. Hala ere hau ez da bukatu, eta kontuz, Aristeirekin, kontuz. Botera hau, baina ze sake atera, eta ezin, hori ez da iritsiko. Azken sakea izango da Beñatentzat, eta agian partidako ere bai. Nola bukatu du, maixoki. Ez dago barkatzeko Beñat eta merezita eman dio buelta partiari eta txapela ataunera ongi merezitakoa joango da. Bai, partidu pelotaria eta Gerriko Urdinez berriz Galdakoztarra Gaizka Karregal.
epaile lanetan Mikel Txoperena eta Ander Muruamendiaraz izango dira. Eta Gerriko Gorriz, Iker Espinal, Iruñarra, Uarte Pelota Eskolako pelotaria, eta Gerriko Urdinez berriz, Galdakoztarra, Adiskide Pelota Eskolako pelotaria, Gaizka Karregal. Hirugarren honetan ere sakea urdin, Iker Espinal, Iruñarra 26 urte, Uarte Pelota Eskolako pelotaria. 3 partida irabazi behar izan ditu, lehena Iruna Berriri irabazi zion, bigarrena Alduntzini eta azkena Elolari, eta bere etxeko bitrinan, besteen artean Espainiako buruzburuko txapelketako txapela dauka, eta Gaizka Karregalek ere 3 partida irabazi behar izan ditu, Galdakoztarrak, Irribarriari, Elizalderi eta azkena Santxori. Eliteko mailako finala hastear, alde batetik Urdinez Karregal, Gorriz Espinal, ea ze eskaintzen diguten, 2 pilotari ondi hauek. Lehen sakea Karregalek eraman ezkerraire, Espinalek. Atzera, bolea, ona. Karregalek atzera. Biak aurrea, Haze tantoa. Hasieratik. Erakustaldi eskaintzen biak. Ze tantoa. Espinalek atzera, ezkerra irez Karregal. Ez du gozatu, baina bena, zabalera, Espinale zabaletik, ongi bildua. Ongi, Karregalek oso ongi. Espinale ezkerrez. Bostetik, txogoti txogora, Karregalek ere ezkerrez bostetik. Espinal aurrera, txokoan, Karregal, eraman. Espinalek atzera, Karregalek atzera, honek ere Espinale boleaz. Hortxe du Gaizka gaukerako azkenean botera jarri da, eskubiz, boti boleaz. Lauterdian ari irela ematen du. Haze tantoa. Ikaragarria tantoa. Haze txalo zarta jaso behar dituzten tantoa maitzean. Espinale aukerakoa atzera eramango du. Baita eraman ere. Botez Iker. Zabalera, Karregalek ez zin azkenean. Partio hasiera latza, Ikaragarria itzigabe utzen naute. Buruz buru gainera, lehenengo tantoa normalean, hotxamarrak edo izate ohikoa da, ez, hauek. Urduritasunak eta denak etxen utzita etorri jo. Nahari da 2 pilotari hauek esperientzia dutela, partia garrantzitsua jogatzen, finala jogatzen, antzeman egiten da hori eta azte tantoa jokatu duten, bai bizkaitarrak eta bai naparrak ere. Pilota berarekin jarraitza erabaki du Iker Espinal Iruindarrak. Partio hasiera oso gorra, tanto oso ondo jokatu, eta holako tanto asko atatze bai jendeak gozatu bat eharra hartzeko moduko partio dela ikustea. Bai, pentsatu bai ez, baina kosta bertzaile. Bai, norbait heroikoa. Bai, erori behar luke behintzat. Hau ere zer da, ba? Harrigarria 2 pilotari postura guztian nola menderatzen dituzten. Berdin du, airez botez, ezkerrez eskubiz, beti, goitik, edo zein moduz. Karregalek ez zin boleaz. 2 eta huts. Eta ia eskubiko marran ezkerrez, Espinal. Bai. Nik sekula ez dut jakin izan mutileu eskubia edo ezkerra den. Sake eskubiz egiten du, baina gero ezkerrez jartzen da. Bai. Elizkan oren gixara, sake eskubiz egin eta gero ezkerrez jarri. Eta gero eskubikine. Ez dauke igual ezkerrakin dauken brilloi, baina eskubikine beti pelota ondo jarri, pelota bizi. Pelotari oso polite.
ikusteko eta disfrutatzeko. Bai, hori esan behar nuen, ikusteko da Polita Espinal. Ezoiko agian, hauna egite duen jokaldiak inori etzaizkio ikusten. Ez, efektok ematen Efektuak oso manejatzen berezie, ditu. pelotari bizie, pelotari elektrikoa da. Nola eraman du hori? Pumpa laster, karregalek, ikaragarria. Hau ere bai, eta goiko losan jarri gainera. Harria. Haze partida hasiera. Bolea zeraman, Espinal ezkerrez. Ez du aprobetxatu karregalek atzera. Espinalek ezker boleaz orain. Zer da hau? Partio hasieran ja, pelota jotzeko postura guztik ikusitio dira. Bai, partida hasiera txapel bana merezi dutela esan bertzen. Eta ikaragarria, ze tantoa karregale. Harritutan haukat, Agian ez da inbesterako izango bideo, ni behintzat harri eta zurna, biei behira. Partidu eharra, hasiera partidun bik oso sartuta, bik oso ondo. Eta Espinal dela efektu egin abile baina, karregale, txogoti zabalera. lehenengo abeak sartu. Bai, non baita ikasita etorri da hau. Sake errestua izan da, Harrigarri, nik aipatu. hainbeste partidu ikusi ditut, hainbeste ordu pasaiu frontoien eta behin ez dut ikusi sake bat ola errestatzen. Bai, pelotari aurreko tantuan aipatu dut, Espinalek ezoiko jokaldiak egiten du, hori baizela ezoikoa, karregalek egin duena. Sake paregabea, 2 eta 3, Naparra irabazten. Bina, markatu bina. A2 markagailuan. Hauen txapelketan zeharreko markagailuak aipatzen baditugu, final aurdenetan bakoitzak aurkari napar bat izan zuen, karregaleko 22 Elizaldek 10 eta Espinaleko 22 Alduntzinek 8 eta final erdietan bada aipatzeko emaitza bat, karregalek 22 Santxok 14, Santxo hori irabazi zion karregalek, ez da edonor Santxo, eta Espinalek 22 Elolak huts. Egi esan, ni egun hartan partiduk ikusten enitzen, baina Espinalek komentatu denez ikusgarri izan zen emantzun erakustaldie, eta karregaleko baizuk esan dezu, Santxo irabazi zion. Nik gozatu harra hartu nuen partidu hartan, partidu gorra ondo jokatu, akats gutxikoa, erritmo handie, eta gozatu bat hartu genuen partidu hortan, frontoia gertuatu ginen guztik. Horrek Santxoke bai, azkenen hainbeste urte afizionatutan jokatzen hainbeste partidu, baina hor jarraitzeu, eta ez da eozin, eta finalen ez da kasualiaz. Santxo noski, ez dela edo ze imagina txapel izango ditu etxeko arma irutan gordeak, edo nun bai gordeak, eta ari irazteko latz jokatu behar da, eta Espinalek Elolari irazteko tantorik egin gauzteko Elola bezala pilotari indartsu bat, edo zeinek esan holu edo daukan gaitasunarekin tanto bat ez, 15 ingo lituzke konturatu bat, pentsa Espinalek zenbat jokatzen duen, eta akatsi gabe. bai, Espainiako txapeldun izan zenean gogoratzen naiz, Espinalek Retegiri irabaziziola finala, Jule Retegiri. Buruz buru Juan Martínez de Irujoren aurka finala jogatu duen pertsona bati. Eta Espinalek irabazi. Pentsa zenbat jogatzen duen. Profesionaletatik jetxi eta lehenengo urten jokatu zuen segituan. Espainiko txapelketan eta hirugarren seten irabazizionik partidu Lau ikusi eta nun. bost eta lau azkeneko tantuan irabazizion. Azkeneko tantoa txokon dejada batekin bukatu zuen. Bai. Eta harrigarri izan zen. Eta lehen urten ezkendun hainbeste ikusi, hemen txapelketa utzi barri izan zuen, lesiotxo batzuk eukizitun, eskutatik arazo batzukin ibili izan, baina aurten etorria eta lehenengo jardunalditik ikusi gendun ja, aurten euneko unentzeola eta mundu guztik esan zuen etorri izanen, honi irabazi behar dionak pelotan asko jokatu beharko du. Eta eakusten nahi da, ze maila dauken, ze lekutan da hon afizionatutan, eta ez dala honena urte bat politia harrapatu eta ez da kasualitatea. Ez da kasualitatea. Urtero maila hortako partiduk. Urte guztien gaina. Urteen hasieratik bukaera maila hortako partidu jokatzea eta... Bai. Oso erregularra da Iker, eta urte guztia erakusten du bere maila. Ikustekoa. Bai. Politia da ikustekoa. Eta azken tanto hau ez dugu komentatu baina ikaragarria izan da. Epailei esan beharko dio 12 jartzeko partida 22 beharrean. Ez dakit nik.
Gaur gauean mitzan lo edarki ingo dute. Baita ikuste etortzeienak eskertzeitu, olako tanto eharrak ikusi, olako bi afizionatu maila hontako afizionatuk ikustea. Publikoa asebetetzea. Hoxe. Botera errestatuz karregal bipareta, eta nola zabaleratu? Eraman, baina esku-eskuan, karregalek. Baina, ze korrika saio, badoa berriz ere, badoa, eta eramango aldu. Ikaragarria, kanpora joango da hori ala ere. Kanpora. Baina, atze meritua karregalek. Ze sasoia. Bai, oentxo esan dezu baina, eta ze sasoia. Hauek ongi prestatuta daude. Bi ikuste zaie fin-fina daude. Partiun sartuta. Espinalen takoi erreparatuz nago eta apeatu beharreko zehaztasun bat badago hemen. Ikerrek ez du tako horik ipintzen eskuan. Espatrapo txuria, marroia eta beste zerbait ipintzen duela badaki, baina takoa deitzen zaiona ez du jartzen eta bi eskuekin tipi-tapa ematen dio, ikaragarria da. Zenbait takoa jarrita beti eskuko minez egoten dira eta hau berriz bate jarri gabe 12 hilabetetan jokatzen. Bai, suerte harra aukiko, baina bai, aipatzekoa da eta egia esan ikustekoa da. Hola, tako gabe pertsona bat jokatzen. Ze libre jokatzeu, lasai jokatzeu, pelotai soltatu ikeio, eta ez da oikoa. Bakarra izango da, ni dakidala, ni barkatuko inorbait, baina bakarra izango da. Bai, umei erakusten aitzegan umei beti takoa, eta beti... Bai, lehenengo gauzoiz izan da takoa jarri behar da, minik ez hartzeko, eta espinal jarri beharko dugu umeen entrenatzaile. Hau ere ze tantoa bainat. Eraman, baina ikaragarria, lertu behar dute hauek. Eraman hori ere, Ikerrek aukerakoa zer egingo du. Atzera, karregalek, ez aldu etxi behar, eta gainean izango da. Eraman, ezkerreaz Iker bipareta tanto. Ikaragarria benetan. Aze txaloza hartan merezi duten, bi pilotariek. Haze tantoa. Haze tantoak. Bai, tanto asko, partidu oso ona. Denbora eskatu du karregale, bazuen garaia. Nik honezkio bukatu nituen denbora guztiek. Partidu hasiera oso ona. Ikaragarria. Oso gutxitan ikusten da horrelago partida hasiera bat. Eta profesionaletan ere ez da horrelago partida hasierarik sarri ikusten. Espinalek garbi dago zer egin behar duen botilerorik ere ez du ekarri. Honek etxetik ideak garbi ekarritu. Honek ere nahiago izango du lehenengo sakea botilero honena baina. Ni badaki zein behar duen inorre esan gabe eta eta ez du arrazoi faltarik, Bai, jarraitzaileek etorri zaizkio ikusteko. Hemen Nafarroko jendea eta ikustea. Bai, Fermin Eskudero, ikusten dugu pilota munduan ezaguna, Jose Javier Zabaleta pilotari profesionala, fisiko elkarrekin egiten dute. Eta etorri zaio animatzera, bera ere joaten da. Jose Javier animatzera eta gaur bueltan. Bera etorri behar, Iker Laguna animatzera. Eta hemen dago, bai. Bai. Sei eta bi marka joan bina joan dira. Lau tanto jarraian egin ditu Ikerrek, ea gehiago egiteko gai den. Sakera Iker. Sakea da, gaizkak eraman ongi. Aire bila Iker. Ederra. Ongi markatu du goiti bera, eta ezin izan du egin gaizkak. 7 eta 2. Bai, eta karregal ondo jokatzen.
Ikaragarri jogatzen. Ikeragarri jokatzen. Eta hala ere, Eta 7 eta 2 markagailua galtzen. eta 7 eta 2. Harri ez. Akatsik egin gabe, bik akatsik ez dia egiten. Tanto guztik indakok oso bizi. Burrokatu. Bai. Partidu hasiera egia esan oso ona. Kostako zaie, bigarrengo zati luze hontan olako maila emate jarraitzea. Normala da, gainera. Normala. Normalean ala behar luke. Hau ere, eskuan sartu du, baina kanpora. Horrelako bat izan du. Eramana punpala esterro airez jodu, baina kanpora. Espinalek abiadura eman behar denen abiadura ematen dio, eta ez denean eman behar den tokian jartzen du pelota. Antxe jarri behar dut, eta taka. Bai, gauza asko itetu, behantzako erresak dienak, beste askontzako zaiek dienak, gauz ia denak ondo, denak ez esateagatik, bukatu, defenditu ia denak ondo, eta lehen esan duena, pelotari ikusteko eta pelotari oso polite da, eta frontoia etorri eta partidu bat ikustea jumar batzu, Espinal ikustea pena mereziun pelotari bada. Oain, haze tantoa egin duen. Inorrek ez dio antzeman zein gozuen eta bipareta izkutatu. Gero eta jende gehiago ikustu dut, Armainetan pena da, laugarren partidurik ez dagoela. Bai, jendea nire behian egon, eta jendea sartzen nahi da, eta... Bai. Haze gantxoa, ikaragarria Espinalen jokua. Ikeragarri jogatzen. Elolak emaitza txarra lortu zuela Espinalen aurka eta Julen Retei galdu egin zuela, momentu honetan ez nahi zarritzen. Ez da kasualidadea. Ez. Hau, demostratzen ari den jokua ikaragarria da. Behar jondeia laiker. Eta humiltasun osoz, tanto bat ikaragarri egin eta ez erregin ezpalu bezala etortzen da atzera. Eta beste tanto baten bile, konzentratuta, bere burue animatzen. Eta karregale ondo ikustea, Karregal oso ondo, ezkerre eskuin ematen. Oraintxe du, aukerakoa gaizkak. Atzera ez nahi adina, eta Espinale boleaz, bera pasa dominatzera. Boti bolea, ongi. Oso ongi. Espinalek, hortxe du gaizkak. Atzera Espinalek. Ipare eta ikaragarria. Ikaragarria, azze jokaldia. Aurrego partian aipatu dugu, Ariztegik egiten du, ezkerra ire bipare eta ongi. Espinale, maixua da. Naturaltasun guztikin, itu jokaldioi. Ez zaio antzematen gainera zer egingo duen? Zabalera abituzko txokoa jotzen du eta txokoa abituzko bipareta. Lehen aipatuet, ezkerrez jartzeala, kantxa erdin ezkerrez jartzea eta ez zaio antzematen zein behar duen. Eta jokaldi guztik ititu gainea, atzero bizi-bizi jotzeu eta erakustaldia hundi ematen. Eta ez da lehenengoa, Txapelketa jarraitzen egon jendek esan du. Lehenengo egunetik, etorri izan lehenengo egunetik, lehenengo partidutik jendek esan zuen. Honei irabazi behar dionak asko jokatu beharko. Orduan frontoi honetan jendeak asko ulertze du. Bai, egin esan, pronostikoa betetzen. Zailare ez da. Apustu segurutik intzutela. Nahikoa gindu gaizkak, sake eraman duen, aukerakoa atzera buruz gain. Nahikoa egin du gaizka sake hori eramaten, baina Espinale gero buruz gain eta tanto. 12 eta 2. Erakustaldia hundie. Erakustaldi ikaragarria. Ni oraintxo bertan gaizkaren botillero izan ez gero, ez nuke jakingo zer esan. Dena ongi egiten ari da eta 12 eta 2 galtzen ari da. Ezin du ez, zer gehiagoen nire ustetan behintza, ongi jogatzen ari da, baina ikerrek ez dio uzten, ez zer egiten. Ez dio uzten ezertan. Adenboa eskatuta urtrago batin berriz kantxa, Harrigarrie. Konfiantza dauken bere burukin, ze sasoia dauken. Aspektu guztitan erakustaldi ematen.
lehen hainbeste jendea aipatu, gurasok, umek, patrozinatzaile guztik, eta baita ere, Felix, egia esan, ia zingendu lehenengo urtea txapelketan, eta holako gauzetan egia esan berri ginen, ezkenekin nundik noa hasi, eta esku beharroa dotaziun lehen urten aurkezpenak iten, eta holako gauzek iten, eta urten nola ez berriz txapelketa iten hasi ginenen komentatu genion behai. Eta Felix eire eskerrak eman barrozkeu. Behare hortxe dago, eozin txapelketa hasi barren dula, eta lagunduko altziun olako gauzek iten, eta beha lehenengo momentutik presta azaldu zan da. Eta egia esan, behaire eskerrak eman beharren hau. Bai, batzuk izaten dira, denerako balio dutena, bai humoreago, bai lanerako, Felix ni uste horietako dela. Laguntza eskatu, baino lehen azaltzen zaizu ia bea laguntza eskeniz. Bai. Eta gaur ere mikrofono hartuta maixuki da izketan. Bueno, humorea gero jarriko dugu afaltzen. Dena batea jungo geha. Hor bea bakarrik ez du jarriko. Gure tarten izango gehala petxatzen dik. Gero dena batea jungo geha hemen laguntzen atxudean guztik eta txapelketan parte dien guztik. Elkarrekin afari bat egingo dugu, azkenen gutzakore final bada, gutzakore egun politi bada, eta denak nola jartze duen gure aldetik, egun ehar bat nola bukatzea baino afari ehar batekin eta mai inguru ehar batekin. Dudik gabe. Sake hori eraman berriz ere karregale, zaila zen ba. Eraman eta lauan jarri. Eta orain eskuin boleaz, ongi, baina Iker ari da beti dominatzen, ongi luzatzen du pilota, dena eskuan sartzen du, paretera gainera. Ongi gaizka defentsan. Aze gantxoa. Ez du barkatzen. Aze abiadura gantxoari. Ikara harria. Harritutan hau Ikerre. Gehiagotan ere ikusi. Izan dut erakustaldia ematen, baina ikusten dudan aldiro gauza harriak egiten ditu. Tanto asko, karregal ondo jokatzen, akatsi gabe, markagailua behatu eta beste gauz bat emateu. Haze dejada. Pustekoa. Norka antzeman horri. Atzera joko zuela ematen zuen eta postura zaldatu eskomuturrarekin. Taka, txokoan dejada. Bat emateke maitza ikustiko balu esango lupai. Karregalek egun txarra izango zuen da. Ez da inundik inora ere ala, Ikusi da, lehenengo bitantotan bina jundie eta aipatzen eginen, haze bitanto, haze lautanto, haze partidu hasiera, eta 15 eta 2 akatsikin gabe. Karregal gaur erakusten ari den mailarekin, ia beste don hori irabazteo gai izango litzateke. Bai. Eta 15 eta 2 galtzen ari da Espinalen aurka. Esan dugu lehen, Sancho hori irabaziziola final erdia. Eta Leicester da munduko txapelketa. Eta Iker Espinalek jokatzeko, titular jokatzeko, boleto guztia dauzka jokatzeko eta irabazteko hautagai nagusi izango da gainera. Munduko txapelketa horretan. Bai, bizi ikuste zaio, bizitasun harrigarri batekin, akatsikin gabe, eta zuk esan dezuna, selekzionatzaileek ez dauke erresa zein aukeratu jakiten. Hau kanpon ustea ia ezinezkoa iruditzen zait, baina maila altuko beste pelotari askore bauzkela ikustea karregalen kasun eta baita ere beste pelotari asko hemendik pasaienak maila altuak utzi benak, baina merezitako bik nik uste hau dela finalen. Eak uste nahi die bik, bakoitze zertako gaidan, ze maila dauken, eta... Duda gabe inorrez eta merezi gabe finalea iristen. Ez da izaten kasualitatea. Ea, sakea hartuta karregalek, sakea ez da hain ona izan. Bipareta ikaragarria. Ezkerrez egiten duela bipareta eta eskubiz.
Harrapazak. Ematen dion efektua eta abiadura ez dago defentitzerik hori. Ez da, azken momentu arte etzaio ikusten, ze jokaldi behar duen. Etzaio ikusten. Hortxe du Karregalek. Ongi, oso ona hori. Ongi atzeratu lehen da pilota eta gero gantxoa ongi markatu eta tanto. Eta jokatzeko dago, Bai, jokatzeko dago Gaizka. Gaizka sakera, lortzen takatxo egitea. Sakea, eraman Ikerrek. Aire bile Gaizka, atzera ongi, Ikerre boleaz, defenditu. Aire bile joan nahi zuen, baina azkenen atzera egin du Gaizkak. Ezker sotamano Ikerre. Ezker sotamano Gaizka, gantxoa, txapapera. Zaila zen, baina preso harrapatuta zeukan Iker, hori baliatzen saiatu da Gaizka, baina txapazpira joan zaio, eta 17 eta 4 iruindarra aurretik. Eta Karregalek partidu guzti nindun lehenengotako akatsa, egia esan. Bai, ni buruan dudala ez dakit besterik egin duen. Behartuta eraman gabeak utzi ditu, baina oso behartuta. Erasoan galdutako bintzat asko ez di izan. Ez, erasoan aritzeko ere aukera haundirik ez du izan. Erasoan ez paharitzen ez da erasoan galtzari. Eraman sakea Gaizka. Ikerrek zabalera deja da orain. Gautza harrigarriak egiten ditu. Erresa dirudi bera ikusita. Oso bizi, dena bizi. Bai. Orain ezkerrez jarri da. Atzera. Gaizkak eraman. Aire bila Iker. Eskuin sotamanoz, biparetan nahi zuen. Txapapera joan zaio. Harritzekoa da honek gutxo egitea. Bai, lehenengo akatsa izan zen aritz. Lehenengo akatsa. Bai. Bai. Orain ere, txogoti zabalera egin duen deja da. Ez baita gizu nora joko duen. Ez da ikusten hoi, frontoietan ez da ikusten. Profesionaletan hainbeste pelotari badaude eta egia esan ez dakit inor badagon. Jokaldi hoi, olako erreztasunekin itxon. Besoa luzatuta egitegu gaina, zaila da. Izugarrizko teknika behar da. Profesionaletan ere deja txogoti zalera egiten dutenek hil edo bizi azkenean zerbait egin behar dutela, baina honek dominatzen ari dela bere arma bat bezala. Ongi Karregal, Iker gantxoa, Karregalek, kanpora. Hemen 8 eta 5. Pilota aldatuko Ikerrek horrari da bere botileroarekin izan Fermin eskuero partida hasieran esan du botilerorik ez du ekarri Ikerre, baina publikoan esarita dago Fermin. Bazpare izkutu nortzeuken. Eta ari eskatzen dio aholkua zerbait behar duena. Orain galdetu, ze pilota aterako da hau bestea?
Zabaletaren botillero ere Fermin bera ikusten dugu, Irurtzungo pilota eskolan nahine bat urtetan, era guztien aritutako, bera jaingo duzen bat urte aritu zen. Ez zaio antzematen, Ez zaio antzematen. Horre ere edo zer gauza egintzezaken eta azkenean txokora eta egiten duen abiadurarekin denborarik ez. Eta hori gaizka, daukan defentsarekin. Bai. Beste edo nor, are gutxiago. Partidoko bigarrengo tanton ikusi dugu, sake arrestatu, junda kontrakantxako toldoan kontra, atzeak etorria zazpia, pelota jaman, ikusi dugu defentsa duken, baino. Ematen aidan, erakustaldie, harrigarria da, harrigarria da. Harrigarria. Txapela, pagozela inbarren adoala ematen dugu Iruñen dugu bidean. Haze sakea berriz ere, 25. Eta partidu hautsita, Hautsita, erabat. Partidu hautsi indu. Baina Ez inork gaizki jokatu dulako, baizik eta partidu hasieran ikusia, biak jokatzeko zeuden, biak maila altue, baino akatsik egin gabe, partidu guztien zentratuta maila oso altu emanez, oso bizki jokatuz, gainetik pasatzen nahi zaio. sakea dau ere, ez zin gaizkak, 21 garrena. 21 eta 5. Txapelketa osoan inork ez dizkio 10 tanto egingo karregali okerrezpanago. Hau horrela amaitzen bada behintzat. Eta epatu eldeno, iaz eskutako arazo batzukin eta txapelketa utzi behar izan zuen. Lehenengo partidu jokatu zuen, baita ere egun hartan erakustaldia hundi eman zuen, eta bigarrengo partidu utzi behar izan zuen, lesio baten ondorioz. Eta aurten berriz deitu genion, guztua deitu genion, eta nik uste ez dakit partidu egoendik ez da bukatu, 21 eta 6 di joazte, baino aurten eman du maila eta txapeldun ateatze baldin bada nik uste merezitako txapelduna izango dela, denagatik erakutsitako maila baita ere kantxako jarrera lehen aipatu dugu, eta frontoia etorrian jende guztik aipatu Ikerren izena, eta hoi behantzako ere polite da. Nudi gabe. Ez dela txapela iraztea bakarri, publikoa ematen du maitasuna hoi, eta Bai, nik uste publikoan izenen sari bat eman behar gendu, igual ez sari bat ola, baina elegantzie, kantxako jarrera, kantxan aktitudea, irabazteko gogoi, mundu guztik eukitzeu, baina transmititu iteu eta... Alaxe da, bai. Pilotan bakarrik ez da maixua Iker. Pertsona bezala ere asko balio du. Eta horrek txapeldun bi aldiz egiten omen du pilotaria. Hala esaten dute. Kantxan eta kantxatik kanpo. Galdutare, azkenen pelotari asko izatei txapelik ez daukeana, baina kantxa barruko txapela bezen importantek die, kantxa kanpon daudenak. Eta nola bukatu duen Ikerrek. Zabaletik txagora egindako dejada batekin, 22 eta 7, eta ederki ospatu du garaipena Ikerrek, ongi merezitako txapela, behon deiola. Bai, eta ze amorrazio batean barrutik, ikusi zaio, partidu bukatan momentun ze ospakizun indun da, eta merezitako txapeldun haundie eta aurren urten ebai nik uste txapelketan kontun hartu beharreko bi pelotari, eta gaurko partidue gu hemen gauden bitarten etxetik ikusten nahi dian jendek esango zuen. Ostras, urren urten txapelketa horta jumar baldin bat eta hauei bitako bat okatze bazait, ondo prestatuta jumarkoet. Dudik gabe, hauei irazteko ez da nola etortzai. Sari banaketari hasiera.
sari banaketarekin hasiko gara laizter, hor zuk aipatu dituzun laguntzaio erreja dituzte, txapelak, kopak, babesleen logoak eta dena prest, eta sari banaketarekin hasi aurretik, eskerrik asko, ikusentzule guztiei gaurko partiekin bat egiteatik, espero dugu, txapelketa honetako finalekin disfrutatu izanagu, behintzat majo disfrutatu dugu, eta eskerrik asko niri gonbidatzen ditik, baina eta nahi dezuen arte. Eskerrik asko zuri, Aritz, eskerrik asko dena eta baita ere hau dena posible joen dena eta urrun urten berriz hemen ikusiko geha. Sondo aurren arte. Amezketako txapeldunen buruz-buruko txapelketaren 32. edizio honen sari banaketari ekingo diogo txapelketa honen babesleak Ogiberri, Amezketako udala, Logikalain, Aralar papelera, Sagastumea bendi erramintak eta Arnau, Xabier Galartza eskaiolak, pladurrak eta insonorizazioa, Arkaizpe jatetxea, Txindoki jatetxea, Sahasturain edaritegia, Ametza taberna eta Zubeldia rent izan dira, datozela, sari banaketan parte hartu behar dutenak. Eta saria banatu behar dituztenak haien lekura doazen bitartean, eskerrak eman baita ere Akon Mediari partida hau internetez streaming bidez zuzenean eman dutelako, YouTubeko kanalean, Pilota Oro kanalean, eta begiraritu naiz eta 50 bat ikusle izan ditugu une oro, beraz, haiei ere dagozkien eskerrak eman, eta ja saria manatzeko gure babesleen ordezkariak hemen ditugunez, banaka hasiko gara gure gaurko 6 protagonistei, 6 pilotariei deitzen. Kadeteetan, azpi txapeldun, Oier Ibarluzea, saria ematera datorrela Iban Galarraga, Arkaizpe jatetxearen izenean,
Arkaizpe jatetxearen izenean Iban Galarrak eman dio Garaikurra eta 100 euroko dirusaria Oier Ibarluzeari. Eta kadeteen mailan txapeldun Oian Etxeberria. Behartzana jatetxearen izenean, Garaikurra eta 150 euroko dirusaria eman dio Josi Arzuagak eta gure txapeldun handiak, Josi Antolosak, jantzi dio txapela eta horrez gain, Iñaki Gorostidik, Logikalain enpresaren izenean, Iñaki, segi horrea. Tablet bat ere bai. Hori kadetei dagokienez, promesen mailan berriz, azpitxapeldun Oier Aristegi. Aitor Altunak eman dio trofeoa eta 200 euroko dirusaria. Eta promesen mailan txapeldun Beñat Zubizarreta. Trofeoa eta 250 euroko dirusaria eman dio Julian Sagastumek, Sagastume Arnau Abendi erramintak enpresaren izenean, bestetik Logikalainen izenean Iñaki Gorostidik telebista ederra, eta azkenik baino ez azken Arantza Karrerak udalaren izenean txapeldunaren txapela jantziko dio. Zorionak Beñat, eta 3. partidan, eliteen mailakoan, azpitxapeldun, Gaizka Karregal. Txindoki jatetxearen izenean, oroigarria eta 300 euroko dirusaria Joakin Altunak eman dio. Eta 32. edizio honetan eliteen mailako txapelduna Iker Espinal. Garaikurra eta 350 euroko dirusaria eman dio Unas Altunak Ogiberriren izenean. Bestetik, Zubeldia Renten izenean, Kostan Zubeldiak 3 egunetarako autokarabana bidaia bat, eta Josean Tolosak jantzi dio txapela, 32. edizio honetako eliteen mailako txapeldunari Iker Espinali. Eta azkenik, 1000 esker aurtengo txapelketan
eguna joan, eguna etorri, partidak ikustera, etorri zareten guztioi, baita egunero edo asteburuero hemen sarrerak saltzen, markagailuan, epaile lanak egiten, ibili zareten guztioi. Bestetik esan, hor apuntatu ditugun bi zenbakien jabeak ere azaldu direla, naiz eta ez dituzuen ikusi, eta horixe, orain gaurko protagonisten argazkia atera, eta zuei zer esango dizuet, eskerrik asko eta datorren urtera artera.